Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain ondita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, zure grazia emanez, saiatzen zera zure seme alaben kopurua haunditzen. Begira maitasunez, zuk Elizaren partaide bezala aukeratu dituzunei, eta bataioaren bidez berriz jaio direnak lor dezatela piztuerako aintza. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, herriko agintari, zahar eta lege maisuak, Pedro eta Joanen ausardia ikusi, eta gizon eskolagabeko eta ezjakinak zirela jabeturik, harrituta zeuden. Bazekiten alde batetik, Jesusekin ibiliak zirela, eta han ikusten zuten bestetik, haien aurrean zutik sendatutako gizona. Ez zuten beraz aurka egiterik. Horrela, batzarretik kanpora irtetzeko agindu zieten, eta honela hasi ziren haien artean esaten. Zer egin gizon hauekin? Izan ere, ageri-ageriko miraria egin dute. Ongi dakite hori Jerusalengo guztiek, eta ezin dugu ukatu. Hala ere, herrian hori gehiago zabaldu ez dadin, mehatxatu egingo ditugu. Gaurdanik Jesusen izena inori aipatu ez dezaioten. Deitu zituzten bada, eta zorrotz debekatu zieten Jesusen izenean hitz egitea edo irakastea. Orduan Pedrok eta Joanek erantzun zuten, zuek ikusi, jainkoarentzat zuzena otedan zuen esana egitea, harena egin beharrean. Guk ezin dugu inolaz ere entzun eta ikusi duguna isilian gorde. Berriro mehatxatu ondoren, askatu egin zituzten. Ez zuten arkitzen haiek zigortzeko modurik, herriaren bildurrez, guztiek jainkoa goresten zuten eta gertatu zenagatik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin,
Jesu Kristoren Evangelioa, San Markosen liburutik, Aintza zuri jauna. Astearen lehenengo egunean, goizean goiz, pizturik, Maria Madalenari, 7 deabru atera zizkionari, agertu zitzaion Jesus lehenengo. Hura, Jesusekin bizi izan zirenei berri ematera joan zen, triste eta negarre zeuden eta. Baina haiek bizi zela eta berak ikusi zuela entzutean ez zioten sinistu. Ondoren, 2 ikasleei agertu zitzaien beste itxura batean, auzo batera bidean zihoazela. Haiek ere bestei berri ematera joan ziren, baina hauei ere ez zieten sinistu. Azkenean, 11 agertu zitzaien, mailan zeudela eta aurpegira bota zien haien sinisgabekeria eta buru gogorkeria pizturik ikusi zutenei ez zietelako sinistu, eta esan zien zoazte mundu guztira eta iragarri berri ona gizaki guztiei. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko irakurgaietan, hain zuzen ere beti Pasko giro honetan, Pasko 8 giro honetan, Pasko 8 bukatzear, baino ez Pasko garaia. Pasko 8 hain zuzen ere, egun berbera balitz bezala ospatzen dugu piztuera, baino gero Pasko garaia zabaldu egiten da. Hau da, 50 egunez, Elizak Paskoaldia ospatzen du. 40 egunez Garizuma eta 50 egunez Paskoa. Horrek gogora ekartzen digu, Elizak eta kristautasunak denbora gehiago ematen duela ospakizunean, poz giroan, esan genezake, penitentzi giroan baino. Penitentzia ez da tristuraren sinonimoa, baino bai dela beste garai ezberdin bat, penitentzia, prestakizuna, eta Paskoa aldiz pozteko, zorionez ospatzeko garaia dugu, eta luzeagoa da Pasko garaia. Eta gaurko irakurgaietan, gauza pare bat bakarra aipatuko ditut, lehenengo irakurgaian entzun dugu, Pedrok eta Joanek ze nolako jarrera adoretsu eukizuten. Haiek garai hartako apaizburuak eta garai hartako agintariak, judutarren agintariak, nola nahi ere kondenatu nahi zituzten. Baino nola kondenatu 2 pertsona gaixo bat sendatzeagatik, hori herriarentzako oso gauza ulertezina izango zen, beste deliturik ez baitzuten egin, eta horregatik hil zituzten mehatxatu. Zoazte kalera, zoazte kanpora, zoazte etxera, baino berriz hasten baldin bazerate Jesus eta zizketan, ordun bai zigortu beharko zaituztegu. Eta haiek esan zioten, adorez, ez gaitezke isilik egon, ez dezakegu isilpean gorde guk ikusi eta guk entzun deguna. Halako, esan genezake, errealidadea, haiek ez ezaketela norberantzako bakarra gorde, Jesusek erakutsi bezala beregandik jasotakoa. Eta evangelioan ere, esan genezake hildo beretik, agertzen zaizkigu, nola agertu zitzaion Maria Madalenari, nola agertu zitzaien Jesus Emauseko ikasleei, eta nola besteek ez zuten sinisten, egia da, ez dela erresa, sinistea pertsona bat piztu egin dela. Baino, lehendik 3 urtez, berarekin bizituta, ikusita zenolako mirariak egin zituen, aituta bere ahotik, esan genezake halako profezia bezala, bai, hilin artetik piztuko zela, holako gauzak aituta, baina hala ere Jesusek arpegiratu behar izan ziren ze buru gogorrak zeraten, ze sinisgabeak zeraten, baina ez zien modu txarrean esan Jesusek, baizik eta humorez. Askotan guk evangelio irakurtzen dugunean sumatu dezakegu Jesusek zenolako umore ona ukitzen zuen, eta askotan erdi adar joka, erdi humorez, eta nik behintzat hola ulertzen dut esango ziela 11 apostoluei, Judas falta zelako beste 11 apostoluei, baina zeinen buru gogorrak zeraten, zeinen sinisgabeak zeraten. Nik egin ditudan guztiak ikusi, eta ez sinistu ni pertsonalki ikusi arte
piztu egin naizela hilen artetik. Baina horrek ere halako sinesgarritasuna ere ulertzea ematen digu. Ez zela erresa haientzako sinistea eta horregatik haiek gero emandako testimonioak guretzako izugarrizko balioa dauka. Baita beren odola isurtzeraino eman baitzuten bere testimonio hura. Eta bakarra bukatuko dut, bakarra aipatuz, Jesusek lehenengo agerraldi hartan, 11 apostoluei egindako lehenengo agerraldi hartan, gauz bakarra agindu zien. Eta lehenengo irakurgaian entzun dugunarekin bat eginik dago. Zoazte mundu guztira eta hotsegin berri ona gizaki guztiei. Horixe da Jesusek eskatu ziena bere ikaslei eta baita ere guri. Honek ez du esan nahi toki guztitara joan behar degunik, baizik eta evangelioa ez degula guretzako bakarrak orde behar. Honek ere ez du esan nahi pertsona bakoitzari erabat evangelioaren inguruan hitz egin behar diogunik. Ez, honek esan nahi du halako jarrera eduki behar degula. Jarrera irikia. Alde batetik saiatzea evangelioaren arabera bizitzen. Beti ez gera perfektuak izango, baina saiatu beharra daukagu. Eta hori evangelioa iragartzeko modu eder bat da. Beste aldetik ere saiatu beharra daukagu evangelioa ezagutzen eta estimatzen. Eta ez sekulan gure fedeaz lotsatzen, baizik eta fedea estimatzen. Eta gero, Jesusek erakutsi bezala, besteak errespetatuz, besteak maitatuz, tokatzen den garaian ere, evangelioa iragarriz, eta horrek, esan genezake, jarrera horrek askozaz ere gehiago lagundu dezake. Gero, jangoikoa da, evangelio horrera ematen duena, eta horrek ere konfiantza eta lasaitasuna ematen digu. Baina, Jesusek agindutako honen arabera, ez dezakegu fedea guretzako bakarra gorde, baizik eta konpartitzeko borondatea eduki behar dugu. Ez jakinain posatzeko, baizik eta konpartitzeko humiltasunez eta maitasunez. Eta gure eskariak burutuko ditugu. Egunero bezala eta pandemia garai honetan gogoan hartzen ditugu gaixo guztiak. Oso modu berezian koronavirusa harrapatu duten gaixo guztiak eta sufritzen ari diren guztiak, haiei indarra, jangoikoak, animoak eman dezaizkiela, gu ere aldan bezala gaur egun gertutasuna fisikoki ez dezakegu adierazi, baino beste moduetara baita ere. Eta gertutasuna agertzeko modu bat da errezatuz, gure orazioetan besteetaz akordatuz. Eta baita ere, osasun munduko langile guztiak kontutan hartuko ditugu, eta hain zuzen ere pertsona pobreak, behartsuak, oso bereziki haiek koronavirusa tokatzen zaienai, eta batez ere lurralde pobreetan askozaz ere egoera okerragoan egoten dira, baita ere, etorriko dan krisialdi ekonomikoak seguru asko behartsuei gehiago afektatuko die, haietaz akordatuko bera. Eta gaurkoan ere gogoan hartuko ditugu, Beteluko Feliziano eta Antxoni gaurkoan konplitzen baitira 57 urte ezkondu zirenetik. Zorionak beholde izuela eta urte askoan, ea 75 jangoikoak ematen dizuen behintzat aiatzea. Ama maite Maria, egi gozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jauna, Pasko misterioak ospatzean, zure poza senti dezagula,
eta gure salbazioa ospatzen ari geran ezkero, guretzako izan dadila beti zorion iturri amaiezina. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjina handik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusia hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsi hori jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua,
egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esan zantzuitz bat eta sendatuko naiz, Kristo. Egin dezagun otoitz. Begira jauna, ontasunez zure herriari. Eta bizitza honetako sakramentuen bidez berritu nahi izan duzun ezkero, emaiozu baita ere, piztuera aintzatsua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berenka zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta aste hau esan genezake San Migelen lehenengo urteroko San Migelen bisita nola izaten den urteroko aste honi amaiera emateko gaurko egunez bisitatuko zituen eta herrioitara urte askoz ni pertsonalki joan izan du naiz aingeruaren irudiarekin aurrena Aginaga, gero Aginagatik Gurinara, Gurinatik Larunbera eta Larunbetik Sarasatera eta gero atxaldean Erize, Otxobi eta Uarte Arakilera sartzen da urtero, San Miguel gero Biharamonean Iruñera joateko eta aste betez Iruñean egoten da aingeruaren irudia. Beraz, berari ere eskatuko diogu gaurkoan bere babesa, bere laguntza. Agur Miguel aingeru, agintaria handia, izan beti tronutzat Aralar mendia. Bakarrikan nahi degu hain gure jangoikoa, fede bat bataio bat, bihotz bat osoa. Agur Miguel aingeru, agintaria handia, izan beti tronutzat Aralar mendia.